Geldon izango baitira asteburu honetan, eta tira, honekin pixkanaka ere agurtzen hasiko gatzaizkizue, badakizue, egunotan musikari ere tarte eskaini diogula, aktualitatearen parte ere badirelako, eta besteak beste gai sozialei tarte eskaini ditelako, eta ezagunak egin dira oso, baita ere, besteak beste euskal presoen auziari ere eskaini diotelako, euren 3 abestietako bat, eta sare sozialetan ere bolo-bolo dabilelako. Besterik ez, ostoguna, maite zaituztegu, gu astelehenean bueltan izango baituzue, zintzo, eta zuek ere bai hor bestaldean. Mila esker beste behin ere hor izateagatik. Eskerrik asko, Gabon. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres, ay, vaya chama, al ángel de Ararar. Le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual. Mientras tenga mis primos un poquito de fumar. Yepa. No sé dónde se esconde mi musa, que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va. Santurtzitik etxera, loitzulera itxasontzez, berauniko jarri ondoren, agirre lehendakari, ardo errekak polvorina, bera lertzeko aski, ez deitu kontrabandista, muga puta honen gatik, Guadalupe. No está todo perdido, todo las coeman debutan, la Virgen denos un sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, lezorreiz zieta rekalde, pirata udari mariro. Zabaiako kartzelatik eskutitz bat jaso dut nik, malkotan blai geratu naiz, ezin zaitut ikusi, itzulera zitarik ez, noiz etorriko zaren, itxoiten nabil berriz, kartzelan denbora gehiagin, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, utzi behar izan dugu azteko, uro udari naiz eta itxuraz igual aritu batzuei, baina txapela hemen dut eta eskari nahi diet horiei, gure herria maite dutene. Erailketa matxista bat jazo da gaualdean Bilboko Santutxu auzoan. 34 urteko gizonezko batek bere bikotekidea hildu eta horren ostean atxilotu du ertzaintzak. 31 urte zituen emakumeak. Elkarretaratzea antolatu du eguerdiko 12etan Bilboko udalak hilketa hau gaitzesteko. Indarkeria matxista oinarri duela konfirmaturiko bigarren erailketa litzateke hau Euskal Herrian 2024. Gabon deizuela guztioi, Bilduk eta Baik herri gisa jokatzeko dei eginez hasi dute urte politikoa eta azaldu dute bi koalizioen asmoa dela estatus politikoen inguruko eztabaidan sakontzea datozen hilabetetan. Bilduk eta Baik herri gisa jokatzeko deia luzatu nahi dugu. Ondoko hilabeteetan akordio zabalak eraiki behar direlakoan gaude, alderdi politikoen artean eta baita diendarte
zibileko eragileekin ere. Alberto Fujimori 1980 eta 2000 urteen bitartean Peruko presidente izandakoa hilda bart Liman bere agintaldian gizateriaren aurkako krimenak egitea egotzita 14 urte egon zen preso eta duela 9 hilabete atera zen espetxetik. Minbiziak jota hilda 86 urterekin. Asteon bigarrenez eremu humanitario bati eraso egin dio Israelgo armadak. Gaza erdialdeko Al-Nuseirat hiriko eskola bat bombardatu zuen atzo iluntzean eta eskola hori kudeatzen duen palestinar ieslarientzako laguntza eta lan bulegoak jakinarazi duenez, gutxienez 18 lagun hil dituzte eta beste hainbat zauritu. Horien artean erakunde horretako 6 langile humanitario. Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak gaitzetsi egin du bombardaketa gaur goizean eta Israeli egotzi dio nazioarteko zuzenbidea urratzea. Gurpilak liburua argitaratu du Estizen Artolak, motxiladun ume baten begiradatik idatzia, bere bizipen pertsonala abiapuntu hartuta sortu du novela beste haur batzuek bizitakoak jasotzeko ariketa kolektiboa eginda. Ongi etorri, hilketa matxista batek ilunduta argitu du eguna gaurkoan Euskal Herria. Izan ere 34 urteko gizonezko batek 31 urteko bere bikotea eraildu ustez gaualdean Bilbon. Xabi Alok dauka informazio gehiago. Bilboko udalak elkarretaratzea deitu du bart gertatutako eraso matxista salatzeko eta gaitzesteko, eta bertan izan dira hainbat erakundetako ordezkariak eta baita alderdi politikoetako ordezkariak ere. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakitera eman duenez, emakume bat hildu bart bere bikotekideak Bilboko Santutxu auzoan. 31 urteko emakumea hilik aurkitu dute gauerdia pasata eta berehala atxilotu dute 34 urteko bikotekidea hiltzailea delakoan. Segurtasun sailaren arabera, ez zuen genero indarkeria aurrekaririk. Eguerdian elkarretaratzea deitu du Bilboko udalak eta bertan izan dira hainbat erakundetako ordezkariak, baita alderdi politikoetako kideak ere. Nahiko nuke adieraztea neure sumidura sakonagoa eta baita ere neure gaitzespen irmoa. Gaur goizean Santutxu auzoan gertatu den hilketaren kontra. Portaera hauek erakusten dute gizartean dugun arazo bat, gizarte patriarkal honetan badugula oraindik ere asko egiteko, eta hauek bidira oso elementu adierazgarriak erakusten dutenak, baina da egunero, egiten gertatzen diren gertaeren erakusle. Hilketa hau gaitzesti, gure elkartasunik beroena emakume erail honen familiarentzat eta lagunentzat, bertokoentzat, gertukoentzat. Uste dugu, oraintxe bertan ditugun zenbakiak biolentzia matxistaren inguruan jasanezinak dira eta horren aurrean gure konpromisorik sendoena. Gure pentsamendua eta euskal gizarte osoarena biktimaren familiarekin eta lagunekin dago. Gizarte gisa, elkarrekin eta atsedenik gabe lanean jarraitzeko erantzunkizuna dugu indarkeria matxista desagerrarazteko eta emakumeak bildurri gabe bizi ahal izango diren etorkizuna eraikitzeko. Azken erailketa horrekin Euskal Herrian aurten izan den 3. hilketa matxista da. Izan ere, pasaden maiatzean emakume bat hilik aurkitu zuten Donibane Lohizuneko hotel batean, ekainean aldiz emakume bat desagertu zain Urruñan, eta Baionako prokuradoreak ikerketa martxan jarri zuen ustezko hilketagatik, haren senarra atxilotuta eramanez. Gainera, uztailean beste emakume bat hil zuten, kasu honetan Panaman. EH Bilduk
Lurralde zatiketaren ondorioz, realitate desberdinak daude Euskal Herrian, baina horren gainetik nazio bat osatzen dute 7 herrialdeek eta erronka komunak dituzte. Hori nabarmendu dute EH Bilduren koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik eta Matilde Jari H. Bairen eledunak gaur ikasturte politikoari hasiera emateko Donostian egin duten agerraldian. Burujabetza osoa helburu dute bindarrek gizarte justuak bat sortzearekin batera eta horretarako elkarlanean arituko dira. 7 herrialdeak kontuan hartuz, beraz gure nazio osoa kontuan hartuz, lehen indar politikoa da eta gara ezker independentismoa. Eta guretzat garrantzitsuena dena, Euskal Herritarren gero eta sustengo zabalagoa jasotzen du gure herriarentzat dugun proiektu politikoak. Gasteiz eta Iruñako parlamentuetan inoizko ordezkaritzarik handiena dugu. Udaletxe edo herriko etxe mailan bezala, 100 alkate eta hautetxiekin. Tartean Iruñako udaletxea. Madrilen paper erabakigarria jokatzen dugu eta historikoa dena lehen aldikotz Parisen diputato bat izanen dugu ezkerreko independentistok. Joan diren uztaileko hauteskundetan egin aliantzaren ondotik eta azkenik Euskal Herri osoaren interesak Europan defendatuko duen parlamentari diputatu bat ere badu ezker independentistak. Errealitate hau ardura sartzen dugu eta aukera gisa baliatuko dugu Euskal Herriaren burujabetza eta eraldaketa sozialaren aldeko prozesuari urrats berriak egiteko. Aldebikotasuna aldarrikatu zuen atzo Imanol Pradalesek itun politiko berriak gauzatzeko hizpide gisa. Forum Europaren ekitaldi batean lehendakari gisa parte hartu zuen lehendabiziko Pradalesek eta Eskola Autonomia Erkidegoko itun ekonomikoa adibidetzat jarri zuen Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak elkarlanean aritzean lortu ditzaketen emaitzak irudikatzeko. Bai, nik uste dut itun politiko berriak eskatzen duela aldebikotasuna eta horren bermea. Eta hor daukagun adibiderik eta onena da gure itun ekonomikoa. Itun ekonomikoak bere baitan hartzen dituelako ezaugarri horiek, eta nire ustetan horiek dira oinarri sendoak itun politiko berria planteatzeko. Alik eta laizterren, ze bada garaia abiadura handiko trena Euskadin egoteko eta Euskadi konetatuta egoteko, bai Espainiarekin eta bai Frantziarekin. Eta oso garrantzitsua da trena lehenbailen Euskadira heltzea eta horrek eskatzen du ministeritzatik Espainiako gobernuek prozesua askartzea. Euskadiren eraldaketa teknologiko eta industrialean jauzi kualitatibo bat eman behar dugu. Eta orain egin behar dugu. Etorkizuneko industriaren trena hemen dago. Ernaik manifestazio bat antolatu du Tafallan urriaren 12ko hispanitatearen egunerako alegia. Gazte erakundearen ustez ukaezina da egun horrek espainolismoaren eta faxismoaren normalizazioan jokatzen duen rola eta horregatik deitu dute mobilizaziora. Polemikan murgilduta dabil Zizur herriko festak abiatu berritan. Hainbat margoketa egin zituzten astearte gauean geroa Baiko Andoni Serrano herriko alkatearen eta zinegotzi baten aurka. Alkateak pintaden berri eman zuen isa sare sozialean eta hainbat alderdik pintada hauek gaitetsi dituzte. Gainera, alkateak irainak salatu ditu bideo baten bitartez. Atzo ziren astekoak jaiak eta gertatutakoaren ondorioz udaltzaingoak txosnaguneko pankarta guztiak kendu ditu. Txupinazoan, Zizurko txosnagunen antolatzaileek egoera salatu zuten.
Gaur, 26 urte sinatu zuten hainbat alderdi politiko eta eragilek Lizarrako akordioa, ondoren Donibane Garazin berretsi zena. Ipar Irlandako bake prozesua eredu gisa harturik, Euskal Herrian gatazka politikoa bide beretik konpondu ahal izatea bideratzea zuen helburu. 1998ko irailaren 16an, etak suetena iragarri zuen, 1989ko azarora arte soilik iraun bazuen ere. Euskal Herrian demokrazia sakondu behar duela, hau da, Euskal Herriaren etorkizuna nolakoa izango den Euskal Herritarrek beren hitzaren bitartez adierazi behar dutela. Euskal Herriak hitza eta erabakia izan behar du. Ikasturtearen irekiera ekitaldia egin dute ostegun honetan EHUn Imanol Pradales lehendakaria bertan zela. Eba Ferreirak hartu du hitza hauteskundeak deitzeko bezperetan azarorako aurreikusten baitira. Eta bien bitartean ikasle batzuek protesta egin dute barruan eta sindikatuek ostera kanpoan. Mediku espezialista batekin lehen hitzordua izateko zain zeuden nafarren kopuruak bera egin zuen udaren aurretik, baina markak hautsi ditu abuztuan. 70.840 herritar dira guztira. Iazko abuztuko datuekin alderatuz gero 4.909 gehiago dira. Epeari dagokionez, batez beste, 88 egun itxaron behar dute espezialista batekin lehen kontsulta izateko, ia 3 hilabete. Uztailean 81 egun ziren. 9.515 herritar daude operazio baten zain, iazko abuztuan baino 855 gehiago, batez beste 102 egun itxaron behar da operatu ahal izateko. Fernando Domínguez Nafarroko Osasun Kontseilariak eman ditu datuak Nafarroko Parlamentuan gobernuaren kontrol saioan. Guggenheim Urdaibai Stop herri plataformak asteazken honetan bilera egin du Elisabete Etxanoberekin, Bizkaiko aldun nagusiarekin. Harekin hitz egindakoak ez die ordea proiektuaren inguruko ideia aldarazi.
Jauzi ekosozialak turismoak pertsonengan eta ingurumenean duen eragina agerian uzteko ekintza bat egin du Getxoko Ereaga Hondartzan. Eragile ekologistako ekintzaileek eskuaren laguntzaz turismo eredu honek hiltzen gaitu lelo adierazgarria, errepikatu egingo du, turismo eredu honek hiltzen gaitu leloa, idatzi dute Hondartzako arean, ikus dezagun zabaldu duten bideoa. Udara bukatzear da, eta aurten ere, gizarteak inoiz ezagutu duen krisi ekosozial larriena bizi dugun garai honetan, gure txokoak turismoaren mesedetara saldu dira. Gure Hondartzak milaka turista dakartzaten kruzeroen portu eta kontsumo eremu izatera bideratu dira. Gure auzoak etxebizitza turistikoz eta multinazionalen negozioz josi dira. Gure baliabideak, azken finean, turistak ekarri eta gutxi batzuen botere gogoa asetzeko tresna bilakatu dira. Bitartean, neurrigabeko turismo ereduenen kalteek etengabe itotzen gaituzte. Itxaso, aire eta lurrak kutsatu eta esplotatzen dira. Negozio txikiak gainberara bultzatzen dira. Etxebizitza eskubidea ukatzen zaigu, eta osasun arazoak areagotzen dira. Bidaiatzea, aske eta arrakastatsu izatearen ikurra dela sinestarazi nahi digute. Baina noren askatasun, noren arrakasta, ez nirea, eta ez da zurea ere. Euskarak eredu neuronal berria dauka, Jama-Eus 8B izena dauka, oraik diseinatu eta sortutako proiektuak. Hizkuntza idatzia ulertu eta sortzea eskatzen duten sistema errazago garatu ahal izatea du helburu eta modu librean eskuratu ahal izango da. Blanca Estrella Ruiz, Euskal Ekintzaile Feminista eta Clara Campoamor elkarteko presidentea hilda ostegun honetan. Elkarteak ohar baten bidez jakinarazi duenez, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren aldeko borrokan eta emakumeen eta haurren aurkako indarkeriaren kontrako borrokan hutsune ordezkaezina utzi du. Ekonomia gaietan, Arabako ardogintza krisian murgilduta dagoela ohartarazi du Abrak sektoreak kudeatzen duen elkarteak. 2015 geroztik 96 upeltegi desagertu dira eta horrek 700 langileren kaleratzea suertatu du. Egoera bideratzeko asmoz, Arabako ardoen berezitasuna azpimarratuko duen mara kolektibo pribatu bat jarriko dute martxan. Abra Arabako Erriosako upeltegien elkarteak, Arabako mahastizaintza eta ardogintza sektoreak hainbat hamarkadetan izan duen krisi larrienetako bati aurre egingo diola ohartarazi du. Elkartearen hitzetan belaunaldien arteko errelebo faltak eta produktuaren errentagarritasun eskasak eragindu krisi hau. Ekoizleek Guardian egindako agerraldian adierazi dutenez 2015etik 2023ra 96 upeltegik itxi behar izan dute 700 langile inguru lanik gabe utziz. Mahatxaren eta ardoaren prezioen beherakadak eta ekoizpen kostuen gorakadak etekinak drastikoki murriztu dituela adierazi du Arabako Erriosako upeltegien elkarteak. Familia upeltegiak desabantaila handian utziz ekoizle handien aurrean. Produktuak merkaturatzeko arazoak ere azpimarratu ditu elkarteak. Izan ere, nahitaezkoa ikusten dute jatorri deitura ezberdinen arteko bereizte handiago bat. Honen aurrean, Arabako Erriosako upeltegien elkarteak kanpaina bat abiaraziko du irailaren 25ean. Marka kolektibo pribatu batekin, Arabako ardoen berezitasuna eta kalitatea nabarmentzeko. Merkatu globalean, bereizketa hobea ziurtatzeko helburuarekin.
Bestalde, Abrak sektorearen biziraupena bermatzeko neurri estrategikoak eskatu ditu, gazteen prestakuntzaren eta enpleguaren sustaketaren bidez eta eskualdeko upeltegiei laguntza sendoagoa emanez. Siemens Gamesak ez du oraindik argitu zenbat langile kaleratuko dituen Euskal Herrian. Sindikatuekin izandako bileran, enpresak ez du zehaztu martxan jarri nahi duen enplegu erregulazio espedienteak nola eragingo duen Euskal Lurretan. Espainiar estatuan jakinarazi duenez 420 pertsona kaleratzea aurreikusi dute. Siemens Gamesak oraindik ez du daturik eman Euskal Herrian zenbat langile kaleratuko diren jakiteko. Zuzendaritza eta ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen arteko azken bileran enpresak ez du xehetasunik eman abiatu nahi duen enplegu espediente erregulatzailearen inguruan. Hurrengo bilera irailaren 24an izango da, ustez Zamudioko egoitza nagusian. Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko 430 bulego langile kaleratu nahi ditu Siemens Gamesak. Euskal Herrian egun 2100 langilek dihardute bulegoetan. 1600 Eguesibarren, Nafarroan eta 500 Zamudion, Bizkaian. Bileran, enpresak adierazi du kaleratutako langileak birkokatzeko asmoa duela. Hala ere, ez du non edo nola zehaztu. Ela sindikatuak adierazi du ez duela kaleratze bakar bat onartuko. Enpresan ez dauela inor soberan babesten dute. Izan ere, sindikatuaren esanetan, Siemens Energy enpresako jabeak langileak behar dituela publikoki adierazi du. Gainera, elak gogorarazi du, naiz eta Siemens Gamesak galera handiak izan dituen, Siemens Energyk irabaziak izan dituela. Siemens Gamesak izan dituen galerak, 4 isa eta 5 isa turbinekin izandako arazo teknikoengatik izan dira besteak beste. Hala ere, enpresak adierazi du dagoeneko 4 isa turbinan izandako arazoa konponduta dagoela, eta hauek berriz merkaturatzeko prest daudela. Nazioartean, Alberto Fujimori Peruko presidente ohia hil da. Keiko alabak eman du albistearen berri isa sare sozialean. 1980ko hamarkadan izan zen gobernuburu Fujimori. Autokrata izatea, herritarrengan errepresioa ezartzea eta giza eskubideak urratzea gotzi zitzaion. Horrexegatik espetxeratua izan zen, alik eta 2023ko abenduan askatu zuten arte. Nazio Batuen erakundeak errefuxiatu palestinarrentzako duen agentziak salatu duenez, 6 langile hil ditu Israelek Nuseiraten Gazako zerrendako erdialdean eskola baten aurka egindako 2 aire erasotan. Guztira 28 pertsona hil dituzte indar israeldarrek erasorietan.
Kulturarlora salto, ume motxiladun baten bizipenak jaso ditu Estizen Artolak Gurpilak nobelan. Bere bizipen pertsonala abiapuntu hartuta sortu du novela, beste haur batzuek bizitakoak jasotzeko ariketa kolektiboa eginda. Bilboko Zirika herrigunean aurkeztu du Estizen Artolak bere lehenengo eleberria. Gurpilak izeneko liburuan motxiladun ume baten historia kontatzen duela adieraziko. Gurpilak eleberri bada, motxiladun haur baten bizipenetan oinarritzen dena, eta protagonista da hasieran haur bat, denbora pasala eta liburuan aurrera egin ala azten doana, bukaeran nerabe bat izan arte, eta bertan jasotzen dira hainbat pasarte espetxeari lotutakoak, bidaiei lotutakoak, eta hainbat kontu ezberdin. Hainbat lagunen aurrean Garazi Arrularekin batera aurkeztu du liburua eta unkituta kontatu du liburuaren izenburuaren jatorria. Amari bururatu zitzaion Gurpilak izenburua, eta oso izenburu aproposa eta polita iruditu zitzaidan. Alde batetik uste dudalako metaforikoki badaukala esan nahi bat jolasteko aukera ematen duena, Gurpila badelako borobila den zerbait, buklea igual gogorarazi aldigun elementu bat izan daitekelako, baina aldi berean ere zulatu eskero apurkorra den elementu da. Beste alde batetik ere iruditzen zaidalako Gurpilak tresna bezala oso ezinbestekoak izan direla guretzat bidai guzti horiek egin ahal izateko, eta azkenik polita iruditzen zitzaidalako ere ama izatea liburuari izena jartzen ziona. Esperientzia pertsonaletatik abiatuta idatzi du Estizenek liburua, denon gustukoa izateko esperantzarekin. Orain arte irakurri izan duen jendeak maitasun pila bat helarazi dit, uste dut jendeari gustatzen ari zaiola eta hunkigarria izaten ari dela bide guztia, orduan espero dut horrela jarraitzea eta oparoa izatea. Malkoei ezin eutxita amaitu du liburuaren aurkezpena bertaratutakoen txaloen artean. Igandean, iraiak 15 ospatuko da Kosk egin Kosk elkartasunari, gastronomia eta elkartasun festaren 7. edizioa Intxaurrondoko Bernar Etxepare plazan. Festaren helburuaz eta nondik norako ez hitz egiteko pantaiaren bestaldean dugu Elena Ruiz de Azua, Zaporeak elkarteko komunikazio arduraduna. Kaixo, Elena? Kaixo, bai, egunon. Bai, prentsaurrekoa egin duzue gaur goizean, ekitaldia aurkeztu eta xetasunak emateko. Zaporeak elkarteko kideak jaialdia ospatzeko gogotsu zaudete? Bai, azkenean guretzat eguna oso berezia da. Zaporeaken ekitaldirik ia garrantzitsuenetako da, batzen dulako bai gastronomia, baita solidaritatea edo elkartasuna diela justo gure elkartearen bi zutabeko handienak, orduan gogoak dazkagu, eta espero dugu baita ere jendea gogoz egotia, pasatzeko, etortzeko pintxo batzuk hartzea, eta pintxo horiekin azkenean guri laguntzen digute, egunero 3.000 ordu horiek prestatzen jarraitzen, beraz espero dugu dena ondo ateratzea, eta gonbidatzen dugu jende guztiari, plazara etortzea, eta gurekin ratutxo bat pasatzea. Elkartasunaz gain disfrutatzeko egunare izango da orduan, 7. edizioa du Kosk jaialdiak, nolako harrera izan du hirian horrelako ekimenak? Egia esan behar dugu, eta beti normalean guk egiten dugunean ekitaldiren bat edo jaialdiren bat edo zeo zer, deit bat, gizartea oso ondo erantzuten du, jende guztia etortzen da, gainea justo Intxaurrondon egiten dugu, beraz, jende etorri dezake bai topoz, bai autobusez, hau da, errestazun guztiak daude transporte publikoarekin etortzeko edo baita ere paseotxo bat ematen. Ikusi dugu eguraldia ona egingo dula igandean, beraz espero dugu jendea paseo bat ematea igandean, eta plazateik pasatzea, eta pintxo bat hartzia, baita ere musika egongo da, izango dugu baita ere argazki erakusketa bat pixkat Zaporeaken trajektoria erakusteko, egongo dira baita ere erakusketa gastronomikoak, justo aratze jatetxia eta bokado jatetxia egongo dira pixkat azaltzen, eta ekitenen direkto nola egite dituzte beraien pintxoak sukaldetan, eta orduan izango da oso egun polita, jaialdi bat, eta espero dugu jende guztia gerturatzea, gurekin egotea eta pixkat laguntzeko baita ere, azkenean ekitaldia laguntzen digutenak egunero otordu horiek prestatzen.
Egun borobila antolatuko duzue beraz, pixkat aurrerago sakonduko gara antolatu dituzuen ekimenetan, errefuxiatuei laguntza batean jartuten duzue urte osoa, jai hau orduan zuen proiektuaren barneko ekintza bada, ezta? Labur esan da, nola aurkeztuko zenuke festa hau ezer ez dakienarentzat? Azkenean, Zaporeak elkartea jaio zan Grezian dauden pertsona errefuxiatuei otordu duin bat emateko ez, beraiek ez dakatelako aukera hori edo eskubide hori orduan. Oraintxe bertan 3.000 otordu egia prestatzen, eta 3.000 otordu horiek prestatzeko behar dugu bai elikagaiak, bai finantzazioa, bai dirua, bai guztia. Nola lortzen dugu hori? Ekitaldi hauek egiten ez, azkenean ekitaldi honekin jendea gerturatzen dago gana, ezagutzen du zein dan Zaporeaken lana, zein dan pertsona errefuxiatuen egoera inlarria ez, eta nahi baldin badu, eta ahal baldin badu, hoxe, bere doaintza egiten du honekin, nolakoak dira doaintza, hoxe, azkenean pintxo bat hartzen zu ez, pintxo bat, 2, 3, 4 pintxo, eta koske egiten diozu baita ere elkartasunari nola baiteko forman. Hori da, ondo azalduzu hasieran ere, 2 helburu dituela jai honek, alde batetik Zaporeak proiektura bideratuko den dirua biltzea, eta aldi berean zuek egin ohi duzuena, da sukalde lan hori kalera ateratzea. Azkenean gure intentzioa edo helburua da hori ez, sukaldea edo sukaldea pixkat kalera eramatea, orduan horregatik esaten dugu ez dela solidaritate festa eta gastronomia festa dira gure zutabeak, nahi degulako baita ere jendia gertutasun hori izatea bai gurekin, bai gastronomiarekin, bai proiektuarekin, bai guztiarekin, orduan hori lortzen dugu, izango ditugu 60 postu gutxi gora bera, 60 taberna elkartu diela, eta gurekin bat egin dutela proiektuarekin eta ekitaldearekin, beraz hoxi. Oso aukera ona da ez, gizartariarentzat, gerturatzea plazara eta 60 postu horietan ikustea, ze tabernak, hitz egitea gurekin, argazkiak ikustea, eta hori guztia musikarekin, eta erakusketa gastronomiakoekin, eta guztia. Azkenean oso egun polita da, eta oso aukera erraxa da nolabait, laguntzeko ez, eta solidario izateko baita ere. Orduan, hainbat taberna, jatetxe eta elikadura enpresentzat jaia, haien lanaren erakusleio bat ere izango da, proiektuari laguntza emateaz gain. Azkenean, taberna horiek guri laguntzen digute, beraz baita ere pixkat erakusketa modan, ez? Moduan balio du, orduan. Azkenean gero baita ere gu egingo dugu omenaldi bat antzekoa ez, baita ere eskentzen diogulako taberna guztiei, enpresei, jendeari laguntzean, bakigu guztientzat ez dela hain erraixa ez, orduan baita ere omenaldiko parte bat egongo da, eskerrak emateko. Eta azkenean, gure helburua da jendea ondo pasatzea, eta ondo pasatzeko momentu hortan baita ere, solidario izatea ez, eta guri laguntzia, egunero egite ditugun 3.000 otorduiek prestatzen, azkenean 3.000 otordu prestatzeko laguntza behar dugu, esan dudan bezala ez, elikagaiak, dirua, jendia, eskuak, eta hori guztia ekitaldi hauekin lortzen dugu, eta gertutasun hori ematen digu baita ere gizartearekin, beraiek gabe guk ezingo gineak existituko. Egun borobil hontan gainera, pintxoak dastatzeko aukera izateaz gain, bestelako ekintzak antolatu dituzu, aipatu duzu lehen ere esaterako, argazki erakusketa bat izango duzuela, eta baita lehiaketa bat ere, azaldu guzu pixka bat. Hori da, gazta lehiaketa bat, Idiazabaleko denominazion de origenekoak, eta egongo dira, plazan egongo da postu handi bat, non egingo da lehiaketa, eta urtero egiten dugu, eta superondo da, azkenean etortzen dielako baserritar edo asko, eta aurkeztu dute beraien gazta, eta hola baitare oso giro polita sortzen da, eta nola baitare gero hortikan daude trikitixa, panderu bat ezakize, oso Euskal Herriko folklore momentu polita eta giro ona sortzen da. Musika, jateko aukera eta gainera hori zuen proiektua erakusteko modua izango da jai hau, eta lehen esan duzu gastronomia jai bat denez, sukaldarien erakustaldiak ere lekua izango duela igandean, norri izango dugu edizio honetan pintxoak sukaldatzen? Bitu, egongo da Xabier Zabaleta dela Aratz jatetxearena, egongo da hor bere pintxo bat egiten eta erakusten eta baita esplikatzen, eta gero baita ere Bokado jatetxearena, oraindik ez dakit oso ondo ze sukaldari etorriko den, bakigu Bokado jatetxea etorriko dela,
parte egingo dula bai pintxoak ematen, baita hoxe erakusketa hortzen, edo, demostrazio hortan, orduan oso polita izango da, beste urtean baita ere egon zan, eta oso interesgarria da ikustea, ez nola jatetxe hauek, azkenean, imaginatu aratza da, oso handia eta famatua dela, ez, eta baita ere, sukalde modernoa edo egiten dula, oso interesgarria da ikustea nola egiten duten, eta baita ere jakitea, ez, azkenean, bat egiten dutela proiektuarekin, bat egiten dutela zaporeakin, eta ez dutela nahi injustizia hauek jarraitzen, ez? Jarraitzea orduan oso polita da nola, hoxe, ez dakit nola esan, sukaldari famatu hauek Xabier Zabale eta baita gaur adibidez gurekin egonda Pedro Subijana, azkenean, hoxe beraiek bat egiten dutela gure proiektuarekin ilusio eta indar asko ematen digu. Elkartasun egun borobil antolatu zue, gastronomiatik, elkartasuna helarazi eta dirua jasotzeko zuen lanari finantzatzeko azken batean. Zuen lanaren inguruan gehiago jakiteko, 11 telebistatik dokumental bat egiteko aukera izan dugu, ez dakit horren inguruan zerbait badakizun? Bai, superpozik gaude gaina, egon zan voluntario bezala zuetako lankide batek, Asier, kriston lana egin zuen hor Lesbosen sukaldean, eta aprobetxatu zitu 3 aste hoie, ateratzen juteko kronika edo bideo txikiak, eta ja ateraria batzuk, eta orain uste, eta asteburu hontan aterako dela ja erreportai handia, eta superpozik gaude, ikusi dugu ja parte batzuk, eta oso polita da, oso ondo espliketuta dago, super ondo hartzen du zein dan gure esentzia eta proiektua eta sukaldean egiten den lana, jendea prestatzea, porque oso polita da eta baita ere unkigarria, baina superpozik gaude azkenean gauza hauek dira, laguntzen digutenak baitane gure proiektuari eta Grezian dagoen egoerari bisibilitate hori ematea, gerozta gizarte kontzientziatuago bat izateko, oso pozik gaude erreportai hauekin. Domeka hontan, igande hontan egingo den jaialdiaren nondik norakoak jaso ditugu, dokumentalaz ere hitz egin dugu, eta agurtza besterik ez zaigu falta, esker mila, Elena. Zuei beti bezala, azkenean bisibilitatea ematea eta jendeari esplikatzea eta ikustratzea super garrantzitsua da guretzat, así que mila esker. Igandean ikusiko dugu elkar. Hori da, gaur ondo izan. Bertsolaritzan asteburuan hasiko da Gipuzkoako bertsolaritza txapelketa. Txapelketa hitz egin genuen atzo Beñat Azaldegirekin. Adi esandakoari. Badator Gipuzkoako bertsolari txapelketa. Asteburu honetan irailaren 14 eta 15ean jokatuko dira lehen bisaioak eta txapelketaren nondik norako ez hitz egiteko gaurkoan gurekin dugu Beñat Azaldegi lakuntza Gipuzkoako bertsozale elkarteko sustapen eragilea. Ongi etorri Beñat. Kaixo, txaldeon, mila esker gonbidagatik. Zuri, 4 urtetik behin ospatzen duzuen ekitaldia da Gipuzkoako bertso txapelketa, naiz eta oraingoan 5 urte pasa diren, 5 urte ez dira gutxi, txapelketari begira gogotsu zaudete? Zuk esan dezun bezala, 5 urte bada nahikoa, pentsa mundua zenbat aldatu dan ordutik eta bertsolaritza mundu txiki hau ere aldatu zaigu asko ordutik. Pandemian eraginez izandako urtebeteko atzerapenarekin gatoz, eta noski 5 urte eta gero arrankatzeko gogoarekin eta horren beste lan egin da gero hasteko gogoarekin ere bai. Txapelketaren lehen bisaioak hasi aurretik sailkapen fase bat igaro dute bertsolariek, nolakoa izan da sailkapen fase hau? Oso ederra, eta guain denbora eta pixkat udarako geldialditxoaren ondoren egiten dugun balorazioa oso ona da. 20 saio izan zian, apirilean 25etik hasi eta ekainaren 2, eta bertan 74 bertsolari parte hartu zuten, orain hasiko den txapelketako 34 sarrera lortzeko asmoz. 2 fasetan eta 2 txandatan egin genituen saioak,
eta aurre esan bezala oso arrakastatxo izan zen, jende asko, entzule asko eta entzuleak bertso gozea baduela erakutsi zuelako, bertso gintzaldetik eta bertso maialdetik oso saio interesantiak atera zialako, eta bestetik, guri ere pistatxo batzuk eman zizkigulako udazkenak zerrekarri dezakeen, eta alde hortatik oso arrakastatxoa eta oso politia izan zen guretzat ere. Bai, beste beraz, goi mailako bertsolariak izango ditugu holtza gainean, zenbat bertsolari izango dira orduan guztira? 48 parte hartuko dute irailetik abendurako txapelketan. Aurreiz aipatu ditudan 34ak, horiek esan bezala udaberriko sailkapen fasean lortu zuten beren txartela, eta 2019ko txapelketako final aurrekoetara iritsi ziren 18 bertsolarik txapelketara zuzenean sailkatzeko txartela zutenez, 14, horietatik 14 eman dute aurtengorako izena, beraz 34 aurrez sailkatuta zauden 14ak, izango ditugu guain irailetik aurrera bertsolari txapelketan. Aurpegi zaharrak izango ditugu oraingoan ere, baina aurpegi berriak ere izango dira? Bai, aurpegi berri desente, esan bezala 5 urte eta gero panorama aldatzen da eta Gipuzkoa ez da horren eszepzio bat izan, ez? Bai aurpegi ezagunak edo mantentzen direla, orain pantailan ikusten dugun Beña Gaztelumendiren kasua den bezala, baina esan bezala nik hiru taldetxotan edo 3 profil ezberdin banatuko nituzke txapelketaren bertsolariak edo bereizteko batetik aurten lehen txapelketa dutenen txanda da eta batzuk sailkatu dira txapelketarako, ondoren badago taldetxo bat txapelketetan eta badauena bere eskarmentua eta 2, 3 edo 4 aldiz parte hartu dutena da eta horiek jarraituko dute eta horiek badaute eskarmentua eta sena. Eta ondoren dago, finalera edo ere sailkatu diren horien taldetxoa edo, eta 3 talde horietan bereiztuko nituzke pixka bat. Noski, 3 talde horien barruan ere azpitalde asko daude, estilo ezberdin asko daude, eta hori oso aberasgarria guretzat. Oso aberasgarria izango da baita ere, aurretik duguna, hala ere, profil mota ezberdin hauetan, nola ikusi dituzu bertsolariak? Barkatu ziuten zuen azken... Nola ikusi dituzu bertsolari hauek, nahiz eta profil desberdinak izan, nola ikusi dituzu bertsolariak sailkapen fasean? Aurrez esan bezala, saioak oso maila honekoak atera ziren, eta aipatu beharra dagoena da, jada udaberritik sailkapenan lortu duten bertsolariek 2 saio egin behar izan dituztela, eta 2 saio horietan saio txukunak ere egin behar izan dituztela, ondoren, oraingo udazkeneko txapelketara sailkatzeko. Beraz, uste dugu, udaberriak eman dizkigun pistatxo batzuk, bertsolari hauek udazkenean egin zezaketenaz. Noski, orain udazkenean itxaroten ari zaizkienak ere aurrez, final aurrekoetan egondako bertsolaria dira, eta horiek ere izango dute beren zer esana. Baina, esan bezala, udaberriko fasearekin oso gustora gatu ginen bertsogintza arlotik, saioak oso maila honekoak atera zirelako, eta datozen bertsolariak, sarritan gaina gazteak direnak, oso maila honean eta publikoa ondo pasatu arazteko asmoz iritsi zirelako, eta horrekin oso asmo honez eta esperantzatxu gaude. Gipuzkoako bertsolari txapelketa bezalako ekitaldiak bertsolaritzaren ekosisteman beharrezkoak direla uste duzu? Bai, nik uste dut txapelketak energia asko mugitzen duela objetiboki. Ez dira azken helburua eta ez dira beharrezkoa den edo ez, baina da energia asko mugitzen duela, jende asko mugitzen duela, bertso eskolak aktibatzen dituela, iruditzen zait bertsolari ere beren alderik onena bilatzeko edo lortzeko ematen diela motivazio plus bat, urte osoan ere bertsolaritzarekin horren lotua ez dagoen jendea hurbildu dezakela uste dute txapelketak, eta horrek ematen dio bere garrantzia txapelketari noski. Eta kasu honetan gainera iruditzen zait 5 urteren ondorek Gipuzkoak behartzuela eta Gipuzkoan bat zegoelako setxo bat horlako txapelketa baterako.
Bai, gainera herria bertsolaritzara ere gerturatzen laguntzen du, ezta? Bai, eta herriko saioetan hori ikusten ari gara. Orain arte laguntza handia eduki dugu herriko eragileekin eta batez ere herriko bertso eskolekin elkarlanean aritzeko aukera izan dugu. Udaberrian oso ondo joan zen elkarlan hori, guretzako ezinbestekoa da. Hori esan beharra dago eta hori bai dela egin edo ez egitearen arrazoia. Eta orain arte erreza izan da, eta hemendik aurrera ere espero dugu elkarlan horrek jarraitzea, eta herrian mugimendu bat sortzea beti da positiboa guretzat esfera ezberdinetan, ez? Aurrez aipatutako bertso eskolatik hasita eta udalarekin bukatu arte, ez? Eta tartean dago bertsozalea, saioa ikustera joango den jendea eta bestelako jende ezberdina ere. Bai, gainera, tamaina honetako ekitaldia egitea ez da lan erraza izango inondik inora ere. Nolako ibilbidea izan duzue 5 urte hauetan bertsozale elkartetik txapelketa hasi aurretik? Bueno, zuk esan bezala oso saio, txapelketan bertan ere oso eredu ezberdinetako saioak antolatuko ditugu. Oso herri txikietan eta oso areto txikietan jokatutako sailkapen faseko saioetatik hasi eta ilunben sartzen diren 6.000-7.000 pertsonetaraino, beraz oso mota ezberdinetako eta oso moldagarriak izan behar dira txapelketako saioak ere. Orain hemen udazkenean toka ez ezkigunak 16 saio izango dira, eta horietan aipatzea, komeniagarria da edo, 4 fase ezberdin izango dira. 8renak eta 4ordenak lehenik 12 saiotan banatuta aretoetan jokatuko dira, ohiko aretoetan, eta horiek gutxi gora bera, 300 pertsonatik 600 pertsona bitarterako edukiera izaten dute, eta gero final aurrekoak eta finalak jada kiroldegi, frontoi, naiz, Donostia arenan osatzen ditugu, eta perfilei dagokionez oso saio ezberdinak ateratzen dira, zauden tokiaren arabera. Beraz, bi estiloko saioak egingo ditugu txapelketan, batetik ohiko aretoetan, zinemetan, eta normalen herri handi xamarrak izaten dira jada, txapelketako saioa jokatzen ditugunak, eta ondoren, Zarautz, Oiartzun, Arrasate eta Donostiko saioak kiroldegi frontoi naiz, Donostiko zezen plazan izango dira. Beraz, bai, perfil ezberdinak eta era guztitarikoak izan ditugu. Behin sailkapen fasea eginda, txapelketari ekingo diozue esan bezala, eta jakitera eman duzunez, behenera aipatu duzuez, ilunbe, Donostiako ilunbe. Izan ere, bertan izango baita finala, abenduaren 14an, eta aurretik 3 hilabeteko epean ospatuko da beraz txapelketa, zenbat bertsolari zerkatuko dira baina finalera? Finala izango da, 8 bertsolari osatuta jokatuko den saio bakarra. Saio guztiak, orain artekoak 6 bertsolarikoak izan dira eta izango dira finala bitarte, eta finalean 8 bertsolarik kantatuko dute. 3 final aurrekoak irabaziko dituzten 3 bertsolariak, ateratzen duten puntuazioa edozein dela ere, eta ondoren puntu puntuazio gehien pilatzen duten gainerako 5 bertsolariak sailkatuko dira. Beraz hori, final aurrekoetan sailkatzen diren 18 bertsolaritatik 8 sailkatuko dira azkenean abenduaren 14ko finalera. Beraz, asteburu honetan izango diren 2 saioetako irabazleak final laurdenetara sailkatuko dira zuzenean. Bertsolari begira, hasiera batean, larun bat honetan, hilaren 14an, Urretxun ospatuko duzue, nor izango dugu bertxotan lehen saio honetan? Erronka pixka bat jarri, Andoni Rekondo Hernaniarra izango dugu, Jon Gurrutxaga Azpeitiarra, Antxona Izpurua Debarra ere bertan izango da, Mikel Iturriotz Urretxuarra, herrian arituko da bertxotan, Anezuazu Bizkar Arrasatearra, eta Unai Mendizabal, Zizurkildarra, izango ditugu bertxotan. Lehen aipatu bezala, 6 horietatik 5 Udaberriko fasetik datoz, eta azkeneko aipatu da, Unai Mendizabal Zizurkildarra zuzenean sailkatu zen 2019ko edizioan, eta bertan izango da
aurten bere txapelketako estreineko saioa eginez. Saio interesgarria, saio oso politateko zaigu lehen atea irikitzeko txapelketari. Bai, gainera bertsolari profesionalak izango ditugu beste behin holtza gainean, eta gainera igandean ere beste 6 bertsolari izango dira bertxotan, kasu honetan Lasarte horian, ez dizut erronka, jakingo dozuagian zeintzuk izango diren holtza gainean, baina bestela ere, zuen webgunean ere ikusteko aukera izango da, ean horre izango ote den bertxotan. Bai, gure bertxosarrak.eusen gure sarrera guztiak erosgai daude fase guztietarako, eta bestalde bertxozale.eus eta gure webgunean eta gure sare sozialetan, egunkarietan eta alik eta edapen eta komunikazio saiakera handiena egiten ari gara, eta bai, digitalki eta badituzue txapelketaz eta informatzeko hainbat bide. Bai, ez da erresa, 7 saio izango dira final 8renetan, eta ez pentsa, ez da erresa guztiak buruz ikastea, bukaeran seguru asko ikasiko ditugun arren. Online erosi ahal izango dira sarrerak, eta saio hauek ikusteko aukera ere izango da webgunean? Lehen faseak ez. Lehen faseen ondoren bai guk ohikoa duguneran gure atarietan eta batez ere bertsoa.eus gure atari digitalean bertsoaldi aukeratu batzuk gutxienez jarriko ditugu, baina lehen faseak ikusteko bertara joatea izango da honena. Zuk esan bezala, nik esan bezala bertsosarrerak.eus plataforman erosgai daude jada sarrerak, joan nahi duen entzule ororentzako irekita, eta aipatu bertan ere salduko ditugulea egunean bertan sarrerak, baldin eta aurretik bukatzen ez badira. Ondoren, final aurrekoetan eta finalean izango da, saioak ikusteko aukera izango da, beste formatu batzuetan ja. Bai, eskaintza zabala izango duzue beraz aurtengo edizioan. Azkenik, ezin dugu aipatu gabe utzi urteurren berezia dela urtengoa, ezta? Bai, aurtengo txapelketa, urteurren pare-pare etorri zaigun urteurren baten pean ari gara pixkat orrazten edo, aurten 50 urte dira lehen aurren bertso eskola sortu zena, Almenen, eta pare-pare etorri zaigun urteurrena da, eta nahi genuen nolabait, gure omenalditxoa egin edo orain dela 50 urte lehen aurren bertso eskola sortu zuten hoiei beraiek transmititu bere garaian, transmititu zituzten baloreak gaur egunera ere etortzen direlako, alegia hauek garrantzia handia emate zioten talde lanari, garrantzia handia emate zioten bertsolaritzaren transmisioari, eta gaur egungo txapelketak ere ez dira ulertzen hori gabe. Aurten, esate baterako guk bertso eskolekin dugun elkarlana hilala bizikoa da txapelketan tolatzeko. Edo aurten bertxotan ari diren bertsolari ia guztia bertso eskolatik pasatu dira, edo talde teknikoetan ari diren pertsona guztia bertso eskolatik, edo transmisio horren mundutik datoz. Beraz, aurten tokatu zaigu, pare-parean urteurren hori eta horren baitan, eta beraiek emandako balore horiekin ari gea lanean. Hau kontuan izanik bada azpimarratu nahiko zenukeen punturik Gipuzkoako bertsolari txapelketari begira? Ez, hori, aurrez aipaturikoa, gogotsu gaudela hasteko azken berrikuntza gisa edo, eta pixka bat hori litzateke berrikuntza bestela formatu aldetik eta nahiko berdintxua da txapelketa, aurten 25 urte azpiko bertsolari onenari saria emango zaio, finalean. 10 bertsolari ira 25 urte azpikoak udazkeneko txapelketa honetan, udaberrian bestela hainbat bertsolari gehiagok ere parte hartu zuten, baina bertso eskolekin eta elkarlanen ari garela eta aurren bertso eskola horietako sortzaileek gazteekin lan egiteko zuten grina eta aprobetxatuz, iruditu zaigu, ondo etortzen dela sari hau, motibagarria izan daitekela etorkizuneko bertsolarientzat eta hori, 25 urte azpiko bertsolari honenari saria emango zaio finale egunean. Finalera sailkatzen bada, edo ez. Bertsolari honena, iritsi den tokira arte iritsiko da, eta arek saria izango du.
sari berri batekin eta urte hurren bereziarekin hasiko duzue orduan txapelketa. Esan bezala, Urretxun izango du lehen saioa txapelketak, irailaren 14an, Lasarte Orian jokatuko da bigarrena, irailaren 15ean, eta bisaiotako sarrerak salgai daude bertso-sarrerak.eus atarian. Esker mila Beñat Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko sustapen eragilea. Mila esker, gonbidapenagatik eta nahi zuen arte. Hauxe da kontatzeko genuena. Informazio gehiagorako badakizu eskuragai dituzue gure webgunea eta baita sare sozialak ere. Keia taldearen tiraka nabil abestearekin agurtuko gara. Asteburuna pasa.